gogorra izan dela, pelote izan da, gero igual guk segurua jokatu gaur baino, eta nik uste tortxe egon dela partidu ez, duke geure mai emon dugu, tantu domina egin dugu, eta gero amaitxue ondo egin dugu. Igezko txapelketan honen kontra jokatu behar duen, da ustot emaitz bardin ez, behar zen lagantzen, baina gogorra izen da. Da bai, hau pauso garrantzitsu bat izen da semifinaleta zailkatzi da bai, hau semifinalak partidu gogorra izango da, baina nik uste gaurko maile jokatu ezkero semifinalin behar gerri mundu gure. Gaur jakingu zelako partidu izango zen, esetzen guz beste bisek, eta jakingu luzi izango zela, zeurek ez da baiaten, baina, apurtxu pesadak izetera guk irazten gu, nik uste dut txapelketa honetan, eta gure helburu hori izan da. Eta, partidu gogorra izan da, tanto oso luzi izan diz, eta kosta deko irazten. Baina, azkenien lortu dugu gure konona. Nik uste dut gako agondala azkenin ok aguantan dagoen gehiago, eta leirek azkenin asko aguanta deu, nik laguntza taldo tenien, eta azkenien hori zen da, azkenien besti kantze erain, eta guk tanto aukeri dekogunin, tantoren batein, eta hori nik uste dut horra agondala gakoa. Erdi zenik apurtxuet komplikau ikustetan, baina guk jungo gara iraztera, bakigu gelditzen izen beste hiru parejak oso ona dizela. Ez dakigu nino final laurdena jolaztu ez, baina bakigu dauzenak oso ona dizela, da lan gehiago emiko gula, pasan urteko errepikatzeko, behintzat finalera heltzeko, da gatza komplikeko jako gauzien ikusten.